Todavía queda un largo camino para llegar a nuestros objetivos. Es cierto. Pero también es verdad que la decisión del soberanismo de acumular fuerzas y trabajar unidos por las vías exclusivamente políticas y democráticas ha sido fundamental para los pasos en materia de paz y normalización política que se han dado en el último año en Euskal Herria. De verdad, tenemos ante nosotros un reto histórico. Tenemos la oportunidad de cambiar la historia, de definir nuestro futuro, de definir el futuro de Euskal Herria. Ha llegado el momento de la paz y de la normalización política y nuestro compromiso con la consolidación del proceso es total. Euskal Herria lo necesita y va a ser nuestra prioridad también en los ayuntamientos, juntas generales, diputaciones y en el Parlamento de Nafarroa. Ese va a ser nuestra prioridad, pero exigimos que no solo sea nuestra prioridad. Tiene que ser la prioridad de todas las fuerzas políticas e instamos a todos los partidos a abordar de una vez y para siempre la normalización política y la pacificación de este país desde un foro multipartito sin exclusiones que dé respuesta a la demanda de la ciudadanía. Ahora se tiene que mojar todo el mundo. No vale esperar que solo algunos nos movamos mientras otros están tranquilos sin ningún movimiento. Ahora se tiene que mojar todo el mundo. Bai, horrela da, bidea luzea dugu, oraindik aurretik, baina bilurrik gabe. Pausuak eman direla hala ere, esan dezakegu, inork ezin du ukatu, eta independentziaren aldeko indarrek elkarrekin lan egitea erabaki genuenetik, bakean eta normalizazioan eman diren aurrera pausoak ezin dira ukatu eta jada ez ditu inor ukatzen. Lagunok, erronka historikoa daukagu aurrean, gure etorkizuna erabakitzeko aukera dugu Euskal Herriaren etorkizuna definitzen hasi behar gara. Bakearen eta normalizazioaren garaia da. Horregaitik, prozesua sendotzeko gure konpromisoa argia eta sendoa dela esaten dizuet. Horixe izango da gure lehentasuna udal, biltzar nagusi, diputazio eta Nafarroako parlamentuan ere. Bilduk normalizazio politikoa eta gatazkaren konponbidea ditu helburu, baina horiek Bilduren helburuak izateaz gain, gainentzeko indarren lehentasunak ere izan beharko liratekela uste dugu. Horregaitik, indar politiko guztiei bazterketarik gabeko maila osatzeko deia egiten diegu. Momentu honetan inor ezin dezake atzera egin edo albora begiratu. Momentu hau da Euskal Herriaren normaltasuna errealitate bat izan behar dena, eta hau exigetan behar diegu denoi. Ezin da batzuei mugitu eta beste batzuk geldi egin. Geldi egon. Orain da momentua. Egindako eskaerak Euskal Gizartearen gehiengoaren borondatearekin bat egiten duela ziur gaude denok. Baina hori erakusteko bidarik errazena, hurrengo honekan Bilduri emandako milaka eta milaka botoak izango dira. Egun gutxi falta dira eta azken ahalegina egin behar dugu. Bilduri emandako boto bakoitza bakea eta normalizazioa lortzeko bidea indartzera datorrela gogoratu. Indar politiko guztiei deia egiten diegun bezala, hemen zaudeten gizon eta emakume guztiei eta bakoitzari ere ideia berbera luzatzen dizuegu. Bilduren mezua zabaldu herriz herri, auzoz auzo eta kalez kale. Eta gogoratu, egoera aldatu nahi dugu eta horretarako denon bozkak izango dira beharrezko. Denon bozkak beharko ditugu. Hemen botoa aldatzeko egora daukan bakarari. Eman botoa Bilduri. Eta bukatzeko gauza ximel bat, xume bat. Ez naz asmatzaile, ez naz mague, ez daukat etorkizune asmetako kapazitaterik, baina gauza bat argi eta garbi ikusten dut. Idurre, Madalenetan telie botatzen ikusiko zaitut. Dudari bai. Bildu Bermeo, Bildu Euskal Herria, gora Euskal Herria askatuta!